Santurtziko udaletik Euskararen astea antolatuko dugu aurten ere. Eguneroko bizitzako esparru guztietan Euskararen erabilera sustatzeko asmoz eta herritar guztiei zuzendutako ekintzaz beterik egingo dana. Egitarau, herriko zenbait elkarterekin elkarlanean prestatu da eta maiatzaren 9-tik 15-era egingo da. Adin guztietako herritarentzako eskaintzak aurkeztuta. Hitzaldiak, tailerrak, bisita gidatuak, musika omenaldiak eta beste zenbait kultur jarduerak osatzen dute. Gozatzeko eta aldi berean Santurtzin euskararen erabilera sustatzeko sortu dugun egitaraua. Santurtziar guztiak animatu nahi ditugu, antolatu ditugun jarduetara hurbiltzera eta ondo pasatzera. Baina, batez ere, urtean zehar euskaraz bizitzera. Horrez gain, aste honetan garrantzia nabarmendu nahi dut, gure nortasuna indartzeko eta gure hizkuntzak duen kultur aberastasunaren balioa aitortzeko. Eta orain, egitaragua ezagutuko dugu. Esan bezala, maiatzaren 9an hasiko da Euskararen astea, eta astean zehar aukera izango dugu turismo bulegoaren bidez, hainbat bizita gidatu egiteko herrian. Bai itsas museoa, bai agurtza atunontzia bizitatzeko, baita Santurtzi herrixka polita bizita gidatua egiteko ere. Horren gaineko informazio guztia eta izena emateko ere turismo bulegora jo dezakezue. Eta maiatzaren 9an Euskaltegian, arratsaldeko 5etan, AEK Euskaltegian, familientzako marrazketa tailerra izango dugu. Bertan izena emateko, lagun kontaktuen bidez egin dezakezue. Eta Euskara kalera ateratzeko asmoz, arratsaldeko 7etatik aurrera, orkestarekin izango dugu kale jira. Euskaldun berriaren gunean hasiko da, Joan 23 kaletik, eta Txitzarrara abiatuko gara. Larunbat goizean, umeentzako tailerrak izango ditugu Gernika Parkean, goizeko 11etan hasiko gara, eta tailerren lanketan eta eskolen parte hartzea ezinbestekoa izan da. Las Viñas, Itsasoko Ama, Serantes eta Emilia Azuzako guraso elkarteek hartuko dute parte, baita Karmelitas, Bihotz Gaztea, Santurtzi Lanbide Heziketa eta Zularri ikastetxeek. Bertan umeek denetariko eskulanak egiteko aukera izango dute, lehenengo aldiz Saboi tailerra ere izango dugu, txapak eta bestelakoren bat ere disfrutatzeko aukera izango dute. Astelenean, Santurtziko historia ezagutzeko hitzaldi interesgarria izango dugu, lehenengo saioa goizeko 9:30 eta bigarrena arratsaldeko 5etan, Kresala aretoan egingo ditugu, eta Islari Maria Pascual Zaldunbide izango dugu. Eta aste arte goizean ere, Anderrek aipatu bezala, turismo bulegoak antolatutako bizitetan ere parte hartu ahalko duzue. Eta maiatzaren 15ean, ostegunarekin, Euskararen asteari amaiera emateko bertsokolaun saioa izango dugu. Bertso saioa da, baina oso berezia humoretsua dalako eta luzuzko partaideak daudelako. Gai jartzaile ibiliko da Bea Egizabal, humoregilea, Euskal Herrian oso ezaguna monologista gizabe. Eta bertsolariak punta-puntakoak izango dira. Alaia Martin Etxebeste, oraingo Gipuzkoako txapelduna eta Euskal Herriko txapelketan finalean parte hartu duena, Saioa Alkaiza Guaiar, Nafarroako txapelduna izandakoa, eta Sustrai Kolina Akordarrementeria. Bera iparraldeko txapelduna izandakoa eta 2001-tik Euskal Herriko txapelketetan finalista aritu dena. Hori arratsaldeko 7etan izango da, Gernika Parkean, eta Euskararen astearen azken eguna izanik lotu egingo dugu ekitaldi hau Euskaraldiaren hasierarekin. Euskaraldia 15ean hasiko dalako eta 25ean amaitu. Eta lotura moduan egingo da ekitaldi simboliko bat, txapa jartze kolektibo bat. Eta amaitzeko, guztio zaudete konbidatuta, Euskararen astea parte hartzeko, eta gogoratu maiatzaren 15ean egingo dugun ekitaldi txiki horrekin lotuta Euskaraldiarekin guztiok parte hartzeko ere. Eta gogoratu oraindik batzuk izenaz baduzu emon, izena emateko eta egun hauetan guztiok euskara egiteko.